Abainotik, urtien zehar, pasetan zuen gobernadori. Liberazio gunia izango zuen. Txakiak, baina horre gunien zuen moten juntu zen horra. Larran ikin ziren arrazolako pastore bataz bat egin joan, kotzez pasetan zuen abainotik, bat egin joan, da gero ara zuen motera horreri batzabi izan arramai edo emotutxean zuen. Da horre gunien, abaino, arko bat, kalbari zion, arko bat prestitentzian arramak gine, lorak gine, da hor geldik era bat egin duen. Etxegia, da gu karen gara, metrora bizi ginean dako ziten izuen egibarkote. Da nik urtetako basa antortzak eta notutxea zen zuen monda, nik usten dira zen jenti antortzak ginen. Da ni mutikotan urrengo gunin eskolara etorten zuzen antortzak ginen, ni antortzak barik eta zer bari. Da haiki esaten ditxak, banu, da hartik esatuztan, ni bizina zen hartien ez askon. Da baiti gero, liberazio gunien mesi horten zuen. Animonagi ditxuan, da meza hostien, banatzen dira zen gaietak eta zuriz eta ekipestutan izten meza hostien, urten elespetik, fuera. Premizio bari. Hori, premizio bari. Da nik genizioan hori da, hori ulertzen joa, baina orduen genizioan ondan ulertzen.